Heldu zaigu urtero bezala, hiru eta laugarren mailako geletan Xabier Lagunerako prestatutako ikuskizunak zuei aurkezteko garaia. Dena, zuen gustukoa izatea espero dugu. Zuei agurtzeko bertso batzuk prestatu ditugu. Txalo gero bat! Txaluto ditzagun!
aukera paregabea izango duzue. Aurrera musikaria! A ver, aurrean zauden atxeago. Ondoren berriz, antzoki mundura itzuliz, hirugarrenakoek noten herria antzeztuko dute. Ikusi eta entzun.
Arez gero, zonotan, txintxo kontatzea erabaki zuen. Garenak batera, kontzeptu askotara joan ziren. Gainera, gainerotasunak historikoarekin